txorien eta rock, eta ongi etorri gurera. Zemuz, asteburu armentz? Oso ondo, earki deskantzatu deskantzatuta. Erabat. Astiaiak gogokin hartzeko, eta ja nola gozoarekin hasten gara, oainigan ere, hobeto. Bai, guk astelena badakizu hemen astelen gozoak izaten ditugula txorienen, eta nik gaur, olako postre tipiko batekin natorkizu, ingo dulako sagar budin bat, gazta krema batekin lagunduko dudala, eta ezberdintasun bakarra, guk budinak hemen beti karamelua oinarrian eta izaten du, honi karamelurik ez dio. Errazaldean egingo dugu, eta ikusiko zu, emaitza oso goxua geratzen da, eta egiten erraza da, orduan, gero, gazta krema bat ingo dio pixkat, zerbait gehigarri moduan jartzeko. Ez duzetan, Orduan nik, erraz este aldera, ikuste dituzue, gurina, irina, zagarrak, azukrea, hor maspasa batzuk dauzkat, eta, hor batzuk ronetan ero moskortze jarri dituzue, neriak hor amaretua daukan norratzek aldia. Amaretua, ondo, ideia ona. Lau ordu daude eta horreia ondo zurratuta daukate amaretu guztia. Hau lehen errezeta moduan, Armintzek zerbait ekarriko zigun baita ere? Nik ere, eta gaur gozoa izan da ekarri dizuet, gosari bezala edo, merienda bezala egin dezakezuen tostada bat. Gaur egun, kafetegi edo gozotegi askotan aurkitzen da. Hau da, batez kafetegi modernoetan eta horrela hartzen dena. Hau brunch da? Tipo brunch. Tipo brunch moduko bat. Zer modernoa. Zer modernoa. Izango da tostada bat, eta ingo detena da platano batekin. Zuritu, zatitu, pasa zartagitik, gurina pixka batekin, azukrearekin, gero tofe bat egingo dut, gainetik botako diot. Pixka bat danatatik izango du, baina goxua, elikagai goxuekin egindakoa, eta gozaltzeko eta energia hartzeko batez ere, aproposa. Guk amua bota izu, zuek oin heldu, geratu gurekin, eta ikusi nola prestatzen den lehen errezeta. Zagarri bihotza kendu, zuritu, serra finetan moztu, eta sartagin baten gurinarekin, azukrearekin da kanelarekin salteatzen jarriko ditu. Jarraian maspasak egitu, limoizuku pixka bat, eta hor utziko du 8 minutuz egiten. Bien bitartean irina altzagarriarekin eta 3 arrautzekin nahasi, eta gero esne gaina gehituko dugu. Zagarrak erdi egin daudenean, honi gehituko dizkigu, ondo nahasiko ditugu, eta labeko erretilu batean, 185 gradutara, 45 minutu, labian maria bainoan erreko ditugu. Bien bitartean, mascarpone krema ingo du, horretako arrautza bat azukrearekin eta mascarpone gaztarekin nahasi, gero esne gain erdi arrotua gehitu, eta hau gure budinarekin batera zerbitzatuko dugu. Orduan, osagaia prest, nik ekarri duena da, errege zaharra bakizu bi eratakoa daude hauek eta gero bestiak grisa iluna o aldekoa direna, ni hauek gure aman etxean hauek, ez dira aman etxekoa noski, hauek erositakoa dira, baina ni hauek gustatzen zaizkit, eta ingo dugana da hori da. Bihotza kendu, zuritu ingo ditu, olako gaiurik ez badaukazu, erditi mostean bakizu hasiak kendu, eta listo. Eta gero ingo ditut, hemen gurinarekin, azukrearekin, limoizukuarekin eta kanelarekin salteatu. Zagarrak eta kanela, nik uste dut beti, ia elkarrekin jumar dela, esan mintz. Ze ondo dikoa zen. Eta batez budin bat gian, ez da? Bai. Egia da budina gaur egun, gastronomia pilo batetan ezagutzen dugula, bai Europako kozina pilo batetan, eta baita ere Ameriketan, hau da. Postre tradizional bat da, pentsatzen dugu igual zerbait berria dela, baina ez, pilo bat urte ditu honek, bere jatorria oso atzera doa, eta era ezberdin pilo bat eta egitera dago. Kasu honetan, sagarrarekin egingo dugu, baina, nahi izan ezkero udarekin edo zein beste fruituerekin ere egin daiteke. Kafiarenak, txokolatearenak, kruasan zarrak nahaztu da, ahaztu zaizkigula, ero sobra dauzkazuela, horrek sartuta, horrek zeona diren, Eta oinarria, hasiera horrela izan zen, azkenean, ogiaren ondarra aprobetxatzeko, postre, goxo eta berezi bat egiteko, erabili ziren osagaiekin sortu zen postrea, eta ziorrek esaten duen bezala. Zerbait sobratzen balen bazaizu, edo, zerbait gozoa edo sobratzen balen bazaizu, aukera bikaina benetan osagai hauekin, pixka bat nahastu pudin bat egin, gero hori labera eta benetan goxo-goxoa gelditzen den zerbait da. Gaur egon zenbat entzuten dugun, aproitzamenduko errezetak, ez dala ezer bota behar, baina zenbat eta zenbat errezeta asmatu dira
horrela. Azkenean, kaneloiak zer dira, sobran haragi pixka bat eta ez da, birrindu eta kaneloiak bete horrekin. Kroketak ere beti izan da, hola, baita ere, ez? Sobra urdaiazpiko pixka daukagula, urdaiazpiko horrekin ogitartekorik ezin da, baina kroketa batzuk, esne pixka batekin da nahaztuta, eta zenbat errezeta indiren horrela, ez? Aprobetxamendukoak, ez botatzekoak ezer da. Eta kasu honetan labean egingo duzu, ezta? Bai, Maria Bainuan. Maria Bainuan egingo duzu. Hemen garrantzitsua normalean izaten da, laberan sartzerako garaian, temperatura oso altua hartze baldin badu budinak, flanetan eta horrela gertatzen den moduan, barrukoa irekiten haste baldin bada, gero barruan burbuia pilo bat eta horrela geratzen dira, hori ez zaigu interesatzen. Orduan interesatzen zaigu pixkat basua eotia, basua edo, behintzat ez pasatzea 85 gradutikan produktua, ze bestela produktua egosi egiten da, irakiten hasten da hor barruan, era burbuiak ateratzen dira. Orduan, behintzat kontrolatu hori, baino bestela da errezeta oso erresa egiteko, osagaiak nahastu ikusiko dezuen nola egiten dan, sartuko ditugu moldean, labian, eta flan baten antzera edo horrela egiten da, eta oso erresa benetan. Hor, harritzekoa dananik, hor zerbait errezeta bat famatua badauka Arzakek, zan bere arrain budina, ez? Arrain pastela, azkenean budin, gaur ingo duna, baina gazian zan, ez? Eta berak, bere errezeta guztiak, gaur egungoak ere ikuste dituzu, eta da, 225 gradutara ordu terdi erotan, ni astakeri bat iruditzen zitzaidan, nik egin izan dut hori, eta beti egiten du temperatura askoz basuagoan, eta denbora gutxiagoan, baina zan ordu terdi 2 ordu 200 pikura da nik. Eta Arzakek zerbait jakingo du. Jakingo du, eta seguru hori ondo ateratzen zara, ez da? Bai, eta ez dakit, baina beti zuk esaten duzula, bestela burbuiak ateratzen dira. Nik hortan, parkatu Juan Mari, ez dizu kasurik egin, eta nik nire erara egin izan du. Ez egia da, Juan Mari segura eski 1000 aldiz probatuko zula, zedake toki berezi bat proak egiteko, eta segura eski 1000 proba egingo zitula, 1000 gradu ezberdinekin probatuko zitula, eta dauke jende pilo bat lan egiten produktu berriak sortzeko, teknika berriak probatzeko, errepikatzeko, eta gaizki atera balma da berriro beste era batia egiteko, beraz, berak horrela egite baldin badazun, seguro bazekila ze egiten ari zen. Baina nik behintzat nire kasuan eta horrela, labean pudina egiten detenen adibidez, etzai gustatzen barruko produktua irakiten hastia horrexegatik. Bestela gehiegi egosten zait, eta gainera lehortu egiten da. Orduan nik nahiago dut pixkanaka kozinatzen jute baldin bada. Eta hor, hori, 160 gradu, eta denbora, kontrolatu egin bada. Azkenean bakizue, hor, txotz batero labana sartu garbi ateratzen da momentuan egin da dago, eta, klasiko handi bat, esan duguna, gaziero gozoa jan alduzula, gu postre moduan jarriko dugu gaur, astelen gozoa dalako, baina bihar einalko genuke berdina, baina barazki budin bat gaur ingo genuna, baina antzekoa azukreak enduta eta barazki batzuk salteatu, egin izan dugula pastela hemen. Salteatu barazki batzuk, gero esne gaina eta arrautzakin da hasi, birrindu, sartu olako budin ontzi batean, eta labera. Beste gai bat aipatu nahi nuna ere, aipatu duzu, 180 gradutan sartu labian, ia produktu edo errezeta guztiak dira, labean 180 graduta, hau zergatik handa, baina betidanik edo tradiziotik etorri da, 180 gradutara sartu behar dela labea, egia da produktua horrela pixkanaka dijoala egosten, uniformeki egosten da produktua, eta ez da erretzen, orduan, temperatura egia da labe bakoitzak, naiz eta 180 gradu jarri ez dia denatan berdin, eta ere garrantzitsua izaten da normalean sartzen den pieza labean txikigua dan edo handigoa dan, horrek zerikusi handia daka, gero zenbat denbora egon behar duen labean jakiteko, ezta? Baina egia da errezeta pilo bat dirala 180 gradutara labean. Baina hor zuek, Armitz, gozo gintzara junda. Ostorea, nida gai dela beti 200 pikura jarri behar da. Pizza, gero eta zenbat labe daude hor pizzeriak, 300 gradutara, 350 gradutara egiten direnak. Ogia ere oso altuan egiten da. Gauza batzuk, 180, baina dena ez dala 180. Ez, dena ez, eta gainera ere badaude, konfitatzen duzuenean zerbait, temperatura baxuagoan egon behar du. Dena ez da 180 gradutara, baina,
zerbait egiten ari baron gara, hau da, arraina, labera, ba, beti da, 180 edo araia, 180 ematen du 180ek balio dula danatarako, eta egia esan, ba, nahiko ondo funtzionatzen du, Ez baldin badakizu zenbat gradutan edo, seguru 180 eta aterako dala. Eta ostopila eta 180 gradutala sartu ezkero ere bai, ondo, igual pixai denbora gehiago utzi beharrezu, bida, ostopila da gauza bat oso zaila dana erretzen. Osea, pixkanaka gauza balmazu, lasai ostopila berez ez zaizula erretzen. Bueno, a ber, ez utzi horreta lau ordu. Batetik bestea, hori ez. Baina kontrol batera ematen balmazu eta horrela, erretze balma zaizue esan nahi du, ja, denboa desiente da makila horrek labian. Bueno, Armin, hemen, gurina urtu dugu, sagarra ikusi duzu, Xerra eta moztu ditu zerra finetan, patata tortilla bat izango esan moduan, eta orain, salteatuko ditut hemen, eta honik gaituko diogu. Azukrea, 150 gramo, gutxi gora bera, gero, kanela hautza, bertara, eta gure maspasak. Kasu honetan, nahi izan eskero, patxarrarekin bota aldizkio. Ni uretan jarri aldituzue beratzen baita. Ni gustatzen zaitu uretan, erron pixkatetan, beratzen jartzia, eta nahi izan eskero, gero bukaeran, erdin daudenean, hemen daukazuen patxarra o likorea bota iezue baita ere, lurruntzen utzi, eta horrek ere, bere ikutua emango dio. Orduan, hau, salteatzen, 8 minutu, ikusiko zolako, konpotantzeko bat ingo da, likidoa botako digu oin zagarrak, eta gero ikusten dugun likido hori ja desegin zaigula, dana lurrundu du denean, gehituko digu honi. Eta hau izango da, guk sukaldean ditzen duena, parejoa izango dana, ez? Hau bilduko duena. Eta izango dira, 3 arrautza, irina 1 gramo, altzagarria 15 gramo, eta esne gaina 200. Orduan hasiko naiz, 3 arrautza lehengo kraskatzen, gero irina eta altzagarria ondo hasiko ditut, eta gero esne gaina botako ditut. Ba, bida, maspasak naztu dituzu hemen, pudina egiteko, badakizu Kristobal Kolonek lehenengo bidaian maspasak eraman zituela Ameriketara. Bai, segia da oso erreza dela almazenatzeko, garraiatzeko, eta aldi berean kontserbatzeko ere. Ze maspasak oso ondo kontserbatzen dira, eta bere bidai horretan maspasak eraman zituzten. Ze gainera kaloria ere desiente dituzte, da orduan energia ematen dizu, eta maspasak bere historia badauke, nik gustot. A ber, ez da kasualitatea gaur egungo barratxo energetiko gehienetan, zenba dauzkate, eta muesliak eta maspasa dauzkate, eta zerbait, garai batean bazekiten zerbait, eta horregatik eramango zituzten, gutxi, zuk esan duzu, gutxi okupatu, eta gainera energia badaukate, ez? Bai, ze matxa normal bezala freskoan erabatu balma duzu, claro, hainbeste hilabete garraiatzen pasatzen balen baditzezu, noski ondu egin daitezke edo, baino matxak ja lehorrak egonik eta horrela, kontserbazio moduan eta azukre guztiak bertan geritzen dira, kontzentratu egiten dira eta kaloria pilo bat lortzen dituzu, oso produktu gutxian edo txikian, gramo gutxikin pilo bat kaloria. Eta suposatzen du garaietan, hemen badago, ez? Hemen San Juan itxasontzi, horre joaten mazet Albaolan, base honan zerrenda bat, zer eramaten zuten jatekoa, bidai horietan. Eta hor tartean zegoen, gaieta lehorrak eramaten zituzten, gero sagardoa erateko, eta bueno, suposatzen du maspasak eta olakoak ere izango zituztela. Limoi erdiren, zuku Armintz. Hemen, hau limoi erdia beste batean erabili genduen hemen bere azala, hemen ere, botatzen ezer, eta barrura botako du, honek bere ikutua emango dio, eta gaina, lagunduko dizkio, digu pixkat hemen ez oxidatzen gure zagarra, gutxi oxidatzen. Eta beste produktariko bat edo garraiatzerako seguru eramaten zituztela sagardoa, ezta? Gure sagarrekin egin datako sagardoa asko erabiltzen zituzten, eta honek gogoratzen dit ere, piratek eta horrela bere garaian ere eramaten zituzten mojitoak. Mojito edateko zen. Mendak indakoa? Hori, Kubatik datorren mojitoa, beraiek piratek normalen edari freskagarria zenez, hau badakizue, ron zuriarekin eginda, menda finarekin, azukrearekin, eta garai harretan zegoen gaixotasun bat, zela eskorbutoa, hartzen zuten mojitoa, mojitoak zeukalako vitamina C. Orduan, aurre egiteko... Lima daukalako, ez?
Honi pentsatzen, uste dut, mojito ez dago beste era bat, vitamina C hori hartzeko, behar mojito hartzen zuten. Gisa joak lima ez zitzaien gehiagi gustatzen da, orduan ronakin laguntzen zuten laguntzeko ez da. Digestioa, eta a ber, azkenean patxarrak eta digestiorako ona direla esaten dute, ez? Normalian noiz zerbitzen dira bukaeran. Bukaeran, bai, digestiorako laguntzeko, eski? Seguro bat bakarra ez zuela hartzen, bat baino gehiago barruan sartzen dituztela. Ez eskorbuto oso gaixotasun txarra zan eta enok ez zuen nahi egukitea. Horregatik izango zan. Vale, bueno, hemen esne gaina ikusi duzu, 3 arrautza, irina, gero altzagarria ero olako sobretxo bat, 15 gramo izaten dira normalean, ondo hasi, eta gero esne gaina gehitu diogu. Hemen, ja ikuste duzu, konpota bat egin zaigu hemen, zei txura daukan honek, bueno, oin hartu, eta hau barrura sartuko dugu. Ondo. Eta horrela, hau ona, ez hau ona, hemen arratza daude, eta bai, aldala honek ostutzen joteko eta poliki nasten jungo gara. Ondo, gainera hemen gazta krema daukagu, beste gure osagai bat izango da. Eta, bueno, asteazkenen uste dut komentatu nula, ez da, Lugon ibili nintzen denik, bueno, unibertsitateko lana amaiera horiek bukatzen, bertan, enpresa honetan gazta kremak egiten genitun. Eta etorri zait burura, beraiek egiten zuten gazta krema berezi bat plus deitze ziotenak, eta zan berezia laberako. Zuntzan gazta krema bat labean sartzen zenduna, eta etzan urtzen. Orduan, erabilera pilo bat zituen. Adibidez, osto pila bat egite balin bazenun, erabiltzen zendun gazta krema hau gainetikan, edo kruasan bati barrutikan sartzen zenion, labean sartzen zendun, eta ezan bat ere urtzen. Edo beste erabilera bat zan, kroketak egiteko. Orduan, bexamel moduan, gazta krema hau erabiltzen zuten, gazta krema hau nahasten zen urdai azpikoarekin adibidez, eta kroketa batzuk egiten zenitun, eta fregitzerako garaian, orduan, etzan bat ere urtzen. Zeukan almidoi moduko bat edo horrela, eta zan berezia, temperatura altu aguantatzen zituen. Orduan, nahi du ez, gazta krema horrek Instagramerako ez du balio. Ze gaur rengo zenbat iribide moztu eta hola, luze, sokasaltoa jolasteko moduan berarekin da. Ez du horretako ez du balio. Horretarako ez du balio. Bueno, garrantzitsu hemen, gurin pusketa bat utzi du lehen, eta hau izango da igurtzeko gure moldia eta ero ez itxasteko. Irinik ez digu botako, hemen bakarrik izango da, gurina, gero ona botako du, eta ni gustatzen zein Maria bainuan egiten duanean ura beroa ukitea. Eta ur beroarekin egitea Maria bainua ez, egin alda urrotzarekin, baina nik, bueno, ez da, nire manien bate da, txikitakoa, beti da nik izan duena, eta beroa sartzen diot, eta, bueno, uste duelako lanak harino egiten dituelako gero labia. Orduan, hau ondo ikurtzi, eta barrura botako dugu gure betegarria, gure budina, alegia. Ze kanela usaina, ateratzen, askatzen du izugarria. Kanela gustatzen bel mazaizue behintzat, ostri hau. Ez basai gustatzen vainillak ere egin aldute berdin. Edo ez bota, sagar zapore izatean gustatzen bel mazaizue, sagarrarekin besterik ez, Bai. Osea, postriak daukate hori, zuk aukeratzen duzula pixka bat, errezeta bat badago, baino zu jarraitzen duzu pixka bat, nahi dezuna, nahi gustatzen bel mazai eta kanelarekin, kanelarekin, baino hori noizki kendu daitezke. Zuek erabikatzen duzue, ze gustatzen zaizue, zer ez, nola erabili, eta sagar zaporea izatean egon badu besterik ez, zagarrarekin bakarrik egin. Jolastu zaporekin eta eskula daukazuenekin, noski. Eta hemen gazta kremarekin ari gara egiten, baina ez baldin baduzue gazta kremarik, noski edo mascarponea edo beste gazta krema mota bat, edo esne gainarekin igual egin daiteke ere. Badakizun, nik izan nuela sasoi bat etxean egiten nuela nire gazta krema. Oso erraza da, azkenean da, esnea hartzen duzue, gero azidoa bota behar diozue, limoizukua botatzen nionik, horre neurriak eta boten dien, naiz goratzen zen bazan. Eta hori moztu egiten da, eta ero hartu, iragazi egiten nuen trapu batean jarri, eta ero botatzen nion, proventzalerako belarrak, egitea hori, gazta krematxoa belarrekin. Beste batzutan hartu eta baratxuri txikituarekin, baratxuri zaporeakin. Eta oso erraza da etxean egiten, olako gazta krema bat, eta gero enteratu nintzen dendan saltzen dutela, eta ja ez dut egiten. Ez dut egiten. Eta labera, 180 gradu, 45 bat minutu albintz. Bueno, kontatu diguzi horrek nola egiten den gazta krema bat, baina adibidez gurina egiteko, ez dakit jendea badakin gurina egiten adibidez. Txorien egin gendu. Intzen duten? Bai!
uste beroa daola. Zer pixatu ite aldu. Guk beti esaten dugu, pixatu ite aldu. Ezin dezunen horrekin beroa daolako eta eskatu iten dezunen, ze pixu asko zeukan. Bai, asko pisatzen zuen. Baina, bueno, aguantatu dut, Bai. Zugaldariak ez gara erretzen. Segi, zure. Jarraituko dut orduan. Bueno, jendia jakin dezan etxen gurina egitea oso erresa dela. Bai. Orain bururatu zait esan dut, aizu, jendiak ere, beraien etxean egin egoen badu, da esne gaina, arrotu eta denbora guztian arrotu, ikusten dezuen esne gaina arrotuta da honen berriro arrotzen jarraitu, eta egingo dana da, likido bat askatzen hasiko da, eta hori trapu batekin kendu, eta likido alde batetik gelditzen da, gero solidoa bestetikan, eta hori izango litzake gurina. Eta esan duen bezala, gurino horri ere aldizkiogu edozein zapore edo belar edo zer gauza bota gure gurinak berezitasun hori izateko, edo ke pixka bat, ketu, eta gurinak ke zaporia izan dezan, edo... Hor, Armintz bestaldean ongo da, gozogintza gustatzen zaio norbait, eta behin baino gehiagotan nahi gabe esne gaina moztu itzaiola. Gehiegi arrotu, moztu itzaio. Berdin da, segi arrotzen, berak esan duena, segi arrotzen, eta hor sueroa eta gero gurina esaten dana, banandu ingo dira, gero garbitu egiten da hori urarekin, eta geratzen zaizu gurina, eta nik sekula bitu froga etxean nahi nuen, da ero txorienen nahi nuen, eta gurina gozua, gaina, eta zua egizu ze, erabili esne gaino hon bat, horretarako, esne gainak eta esne gaina daude. Claro, esne gaina daude, eta gero esne gainetan ere jartzen du, euneko zenbat dauken lodia, normalian 35 edo izaten du gantza. Hori da, nahiko kalitate honekoa, 35, 38 jartzen badu, hori oso onak dira. Eta gurinak, gertatzen dana da, esne gain horri ura kentzen diozu, eta gelditzen da, euneko 85 inguruko koipearekin. Bueno, guko gaur ingo dugun, olako gazta krema hau, azkenean izango da, tiramisu batek eramango duen betegarria moduan, Orduan da, arrautza, nik egia da, tiramisu atxean egiten duanen, nik honi esne gaina botako diot. Esne gaina daukat oskailuan arrotuta, erdi arrotuta. Armintzek lehengoan ostiralean intzuen moduan. Nik egiten duanean tiramisu egiten du lehengo gorringoak alde batetik mascarponearekin, gero zuringoak arrotu egiten ditut, eta hori gehitu egiten diot, eta horrekin geratzen da izetsua. Esne gainik ez darama tiramisuak. Eta nik hemen induana da arrautza osoa, hau kontutan izan arrautza gordini dagoela, orduan oskailuan gorda behar dugu, eta aldala azkar jan. Ez izan 3-4 egun jan gabe hau. Orduan, hori kontutan izan da, ni oin. Hau, ondo arrotuko dut, esne gainan bilan doa, oskailuan daukadala, arrotuta honin azteko prest. Itxen ator. Area jundala eta bakarrik gelditu gara, nik hartu egingo diet, ikusi ingo diet, zer moduz geratu den. Kritiko lanak egiten, gorotxatek mesedez. Ez. Dena puntxuan daukezula, Bai. Dana puntxuan. Danak ikusi du. Jefe. Zer falta zaio? Ea ondo otutzen zaizu nahi. Bitu, gaina oin, tiramisua aipatu duan ontan. Tiramisuak zer dauka, baita, ez? Amaretoa eramaten du, ez? Nik uste dut hemen ikutu bat, hau improvisazioa da, Hoi moste da bere kulpa. Moste da bere kulpa, baina espero dut ez mostea. Katumin gain hartuko dut, eta esne gaina gehitzen jungo gara, eta haizea sartuko diogone. Hori da, orduan garrantzitsua biak nasterako garaian pixkanaka nahazten jutea, ze gure esne gainak arrotuta dagoenez eta haizea daukanez, ona sartzen dugunean, azkar sartzen balen badugu eta dena batean sartzen balen badugu, arrisku handua daukagu gestia, ze igual haize hori atera egiten da, temperatura igo egiten dalako, orduan pixkanaka, suabe, poliki hor, dana ondo nazten jundarrako. Bai, honek ez daukaguna ez duena izango da, zuk lehenunean egin zenuen gazta tartaren gorputza, zezuk hor gelatina erabiltzen duen, ez? Orduan gelatina erabiltzen hori egia da, arek gorputz gehiago hartzen duena, hau harina krema moduan gehiago geratuko da, mus bat baino, ez? Bai, hor, bian artean ez da, musa eta krema baten artean. Bai, nik garrantzitsua gelatina horri horiek gehitu nizkion zen ondoren moldean sartu behar nuen, ateaen behar nuen, eta hozgaiutikan ateatzeako nere horri horiek egiten dutena da ura hori xurgatu, eta ez da ura ateratzen. Orduan, garrantzitsua horrexigatik, baina kasu honetan, ez da ikusten da gainat, daken testurarekin ez dula behar. Berak esaten badu, hau mesata da. Eta musien bak izuzuk?
Badakit eta nahiko ona naiz, Bale. Eitan. Ez nik ez dakidalako. Zuk ez dakizu, bale. A ver, nire Nik uste dut bikotekide bat behartzen dula, asteburu ontako edo partidan bat jokatzeko. Nire kuadriakoa bota nahi naute kuadriatik, ez dakidalako musian. Baina, gero, a ver, zautzen naute eta badakit ez daukadala pazientzirik. Zenbat denbora onbarra zeitan? Hombre, irabazi arte. Baina eserita. Irabazi arte. Eserita. Geldi, quieto. Egon bata besti behira. Ezin nahan bueltak aibiliero. Ez dakit, bueno. Da, bueno, labekoa egiten daukagu, gero atera eta ostu imarza dugu. Epela dagoenean, nik gustatzen zaite epela dagoenean buelta eman, atara ingo dugu. Eta, bueno, honek ere oskailuan gorputz pixka bat hartuko du, eta gero izango da, bueno, ea zen muguratzen da, kombinazio probatzea. Ze itxura daukan honek, bitu dauka lagun bat, zait, itzein dut, uste dut itzein dizu da inoiz, xaxa ditzen diote, eta hau gitarteko bat izango luke. Hartuko luke, hola, tak, baina bizkukin, hola, eta tras, pintxo moduan ez da? Pilla. Nik uste dut momentutxo batia jango lukela. Bueno, etxerin bat dut, zelena bizik guk dastatu behar dugu. Noski. Vale. Hemen, razioa zenbat izango zen. Zenik, egia da bitu, postrekin, arraiakin eta aragiakin eta badaude pisu batzuk, ez? Arraia, 150, 200 gramo, segun ze guarnizio daukan, aragia ere, bueno, batzundako kiloko txuleta izan behar du. Baita, postretan normalian gutxio izaten da, baina ez dago badago pisu batzuk jarrita. Guk normalean razioa 120 gramo inguru eta hori ja bada, Ostra, Armiz, bitu, zegoen kritiko bat, sukaldari bat esaten zuela. Postrea oso ona izan behar da, jatetxe batean, ze kontutan izan, zu beteta iristen zarela postrera. Eta gogoa eman behar dizu jateko postre horrek. Eta beste gauza bat da, bukaeran jaten duzuna eta horrekin, zapore horrekin joaten zera. Hori da. Hori eta kafia, orduan, ondo amaitu behar dia bazkari, postrei garrantzia eman behar zaio. Bai, eta nik uste jatetxe gero eta gehiago ematen ditela olakoak, eta, bueno. Eta zuk ere honei eman diozu, Ba, ez dakit. Oin, olako... Zen mimoa jatzen diozu. Kenel bat, olako arrautxatxo bat jarriko dugu hemen. Eta hau, bueno, Aitor bezalako frikiak bazaret eta sifoi baldin badukazue, lehen dugun guztia arrotu gabe, ez ezer gabe, sifoian sartu ondo irabiatuta, eta iragazita, bakizue, sifoian hola sartu behar da, eta hola, bota, eta errez, postre bikaina izango duzu, Gure zagar budina gazta kremarekin. Bueno, dastatzia. Bueno, eta horrekin ere aukera gehiago dituzue ere, Aldezue adibidez galleta batzuk kafetikan pasa, gainean bota hori, eta gero gainetikan kakao pixka bat, eta hor daukezue tiramisu bat, adibidez. Bai, kremo, ne? Momentu bat jan. Nik ez du probatu, lehen, mascarpone, nola gehatu den patxarra. Ta ona, ekipo. Ta ona, Ez. Ez da, Armitza, probatu. Eharra dau, bai. A ber, pudina. Oso ona. Gaina, kremarekin hobeto hiltzen da, Bai, kombinazioa probatu behar du bitu, Nik hartu duen Kombinazio, bakarrik. eharra. Eta hone bako zen itxura daukan, Armitza. Ogitxi gorki baten itxura dauka. Holan, otutzen zaizu zerbait ogitxi gorki batekin zuri. Eta git, holan, bote prontuan botatzen dizu. Bote prontuan botata, bida. Okurritzen zait, eta gaina platono pixka batekin, tofe pixka batekin, eta oraintxe bertan ekarriko dizkizudan osagaiekin, egingo dudan errezeta politxe eta gozoa. Begira. Tofea egiteko azukrea zartai bero batian bota, esnegain beroa gehitu eta amaitzeko gurina. Bestetik latanoa, gurina eta azukre beroaren gainean alde batetik eta bestetikan pasa. Eta amaitzeko ogi txigortuan osagai guztiak ipini. Etxean izaten txegunez, gosari tradizional horretatik ateatzeko hau kafesnea, tostada batekin jaten dugunean normalean edo mermeladarekin eta horrela, hau aukera ezberdina iruditzen zait, nahiko kalorikoa, energetikoa,
indar handia hartzeko gosari oitakon bat, gero kirola itia ateatzeko aproposa. Ero kolon jusan modu mundu berria bilatzeko, balio digula baita. Tostada bat hartu eta martxa, ezta? Bida, aukera bikaina gainea erakutsiko dizuen nola egiten den tofe bat, eta, bueno, tofe hau 1000 errezeta ezberdinetan erabiltza dazkazue. Beraz, iruditza balma zaizue, ni hasiko naiz azukrea botatzen, orduan, honek urtu egin behar du, azukrea ja karamelo bihurtu behar du, eta hemen daukaten esne gaina gero botako diot, indetena da esne gaina berotu. Mikroondasen berotu dut, berotuta dago, ze karameloari botatze balin baduzu dena hori da. Badakizu nola ateratzen dan, orduan, geroz eta berogo balin badago esne gaina, hobeto, ze gutxigo salpikatuko du. Vale. Orduan, honein martxa emango diot. Bai, hemen azkenean karamelu bat inbar duzu, ez? Hori da. Hau, saltza moduan eta egia da, hemen ez daukagula ohiture, hemen egin genuen postre bat, tofe bat zanolako kopatxo batean, da ero esne gain pixka batekin, baina, Bretainara ero juten basaetean, anozoikoa da, eta egiten dute bertako, tofea, gero, armitzik ingo du moduen esne gainarekin, eta gero, gatzikutuarekin. Han oso ohikoa da gatzikutu batan gainan beraien itxasoko gatza bultzatzen dute pixka bat, eta esatu, eta hemen gatza eta egia da kombinazio hori oso. Kutsua ematen dio gatzak, nik kasu honetan erabilideten gurina gaztua da. Badaude gurinak gatzarekin eta gatza gabe. Ordu nik ez dio gatz puntu hori emango, baina ja gurinak badauke. Ondo. Zer badakizu gurina dauzkagula gatzarekin, ero gatzik gabe. Hemendik kanpo guk egia esan gu oso gazgabeko gurina jateko ohitura daukagu, baina Europan, honek gaztuak, ero gatza daukaten gurina pila bat aurkitzen dira, gaur egun gure dendetan ere badauzkagu, ikusiko duzu, gatzarekin eta gatzik gabe. Eta ez bazaude ohituta gatza duna gurina jartzen, jaten, ez da, niri ezberdin egiten ze, eta raro egiten da, ez? Hoi kulturalki da, egun normalian, hori. Eta gozogintzan normalian, gatz duna hartzen dugu, ze egia da gatzak egiten duna da zaporea gehiago ateatzen dio, ezta? Gauza, edozer gauzari botatzen diozunean gatza, zapore intentsoagoa eta zapore handiagoa hartzen du. Orduan, normalian horrela xartzen dugu. Armentzau deituko zen karamelu lehorra erosaten dana izango zen, ez? Orduan, inungo likidorik ez dugu jarri, hemen batzuk egiten dute, karamelu bat iteko garaian, balen budina egin dugu, ez? Ur pixka bat jartzen dute eta ero azukrea. Horre, denbora gehiago behar du karamelua egiten, ez? Baina berez gugolan jartzen badago bakarrik azukria urtzen, karamelu bat ingo zaigu. Hemen puntua garrantzitsua da, karamelu bat batzuk usten dute hor. Eta ni jan izan du jatetxe baten errea eta karamelu errea oso desatxegina da jateko. Hau da, baratxuria oso mikatza, bai. Baratxuria erretzen danian moduan. Baratxuria bere ikutu ematen dio plater batean, baina erretzen bazaigu, ez da gozua. Orduan, karamelua oin hasieran utzi aldu golan pixka, holan hasi, baina gero adiegon belzten danean ez utzi beltza. Horra da, punto batzen da karamelo rubioa, gero, baina beltza ez, eta horren erredurarekin enaiz aspertuko esatea, munduan sukaldean dagoen erredura txarrena karameluarena da. Bai. Karamelua sartzen zaizu barrura, eta iturrira joan bitartean jarraitzen du barrura joartzen, eta urro beru hotza botata ere. Ze urak irakiten duen, noski badakizue 100 gradutara irakitzen du, eta hortikan gora ja ez di joa. Orduan, karameloarekin gertatzen dena da eta azukrarekin gertatzen dena da hartzen duen temperatura askoze altugoa dela, 180, ia 200 gradutara itxi daiteke karameloa. Orduan horregatzekan ikutzen balin badizu, noski ura egiten ikutzen balin badizu, baina mingeño egin dezake, ze temperatura askoze altugoa da. Eta bakizu lodia dane hortan, jarraitzen du, mantendu egiten du temperatura pila bat, eta hori. Urtu zaigu, hori? Hori, ardu ni pixkanaka kontu handikin bota egingo diot, bale? Eta gogoratu, esne gaina, berua botatziana garrantzitsua. Eta hau atera da, esne gaina beroa egon da, orduan, hotza balin badao, oaindikan eta askoze okerragoa izango litzake. Txiprestina pila botatzen ditu. Hori da. Eta sukaldea zikintzarena, eraman dezakegu, baina gu zikintza eta erretzea. Erretzea gatik handa. Ez du hainbeste maite. Vale, orduan, hementxe ikusiko dugu ja karameloa nola esne gainarekin pixkanaka nahazten di joan. Vale. Eta gero gurina, esan duzula, gatzikutuarekin etuko dio. Hori da. Hemen gozariak ero aipatu ditula, eta hemen klasikoa, egia da, hoteletara eta juten ganean oin ikasi dugu, ez? Holako
gozari kontinentalan, ba, egoten da zukua, gero egoten dira croissantak, olako gozogintzako boieri pila bat, gero egoten da urdai azpikua, gazta, egoten da arrautza frijituak. Ni naiz oso sari hauek, babarrunak, eta inglesak jaten dute hori gozari hori, zen naiz osatia. Babarruna ni eguerrian emaizia zuen, ni eguer hartu eta, bueno, hortan gure jefia, niko, bazan, holan hartuta, babarrunak ero ziapea botatzen zion, o mostaza, nazte zion, saltxitxak egoten diogitame bai, saltxitxak, gero arrautzan askia botata, esaten, txerri baska. Ja, ni egia esan beti gozaltzerako garaian beti gozozalea naiz, oso gozozalea. Baina hotel batia juten naizenez, eta bufet batean sartzen naizenen, ez da gizeratik, beti hor juten arrautzak hartzia, tortilla batzuk, beti hor zerbait gazia sartzen daik. Hor ikusten da batzutan hoteleta jendia etortzen dela, atia irikitagoan da, emoten da, baina zu ez zeletxe, ez duzu aste betian jan, edo zer, hartuta gero kruasak gordetzen da, holakoak oso tipikoa izaten da zerbait da. Eta, bueno, pixat, neurria kontrolatu barra, eta holakotan, nik onartzen dut, holako txiloako bidaien batetik kiloak hartuta etorri naizela, eta hori igual 60 kilometroko lasterketa bat indudela. Eta kiloak hartuta etorri naiz. Zeren zalea zara, gozaltzen duzuna. Nik osoa. Nik osoa. Astean bi aldiz ero egiten dugu, oin 3 sartzen ari gara. Ba, hogi txigortu aguakatearekin, arrautzan aski bat eta gure umei eta tortilla, holako frantzes tortilla bat asko gustatzen zaio gozaltzeko. Eta gazia sartzen dugu. Autogaranean bai, sartzen dugu pila bat, eta etxian, baina ni naiz oso zerealak, hogi txigortua olako gazta, Burgoseko gazta batekin da marmeladarekin, ze gehiago. Gaietak, aldatzen jute, zaietzen naiz aldatzen jutea. Beti berdinaz. Bueno, hemen zein dugu. Nik bitarten jarraitzen dut errezetarekin. Orduan, alde batetik ja ikusi dezue tofea nola egin deten momentu batean, eta hemen egin detena da gurina jarri, zartagi azpian, azukre pixka bat eman, sua erdi fuerte, zazpian gutxi gora bera jarri dut, eta hemen ingo detena da gure platano zatiak ipini, bale? Orduan, ingo detena da platanoa alde batetikan eta beste batetikan egin, markatu, eta pres, eta karamelatu, karamelatu egingo dira, alde batetikan eta bestetikan egingo dira, eta ondoren badaukat nila ogia txigortuta dagoela, eta gainean ingo dut platanoa jarri, gure saltxarekin, koko xeatua badauket, gainetikan botako diotena, eta urra eta kanelarekin amaitu egingo dut, gure tostada. Baden platanoa ipatu izana gustatzen zait, ondo etortzen zait, ze hemen eluiar sartzen bagara, zuaitza da platanondoa, o platanoa da zuaitza, eta euskeraz denei, bananei eta platanoi banana deitu behar dugu. Ze guk nik egia da hemen desberdintzen ditu dela, hemen guk platanoa deitzen diogu nahi, hau da, Kanarietakoa eta horri, nik euskeraz berez banana ditu behar zaie, baina nik Ego Ameriketatik eta ekartzen dituzten nahi, horrek pinporta beltzak ez da euskaten nahi. Bai. Horrei nik banana, ditu behar zaie, eta horiek banana dira. Orduan nik berez euskeraz denei banana ditu behar dugu, biei, gero ongo zan, banana arra edo izango zan hau kozinatuta jan behar dana. Bai. Ez dana holan jaten banana bat izango da zan moduan. Gogorra direla, oie, berde-berdeak izaten direna Ego Ameriketan jartzen dituztela gaina, hemen iniza ditu, sartaian lehenengo frijitu, gero zapaldu iten dituzu pixkat eta geratzen dira olako oso helduak dienak ez da? Modukoak. Ezin dira gordin jan, gordinik ezin dira jan horiek. Hori da, platano macho deitzen dara. Hori da, Mexikon ere erabiltzen dituzte. Eta hemen berez guk denari banana deitu beharko genioke, baina nik ezberdintasun hori, bueno, nik gure etxean guk platano deitzen diogu, denei, Kanarietakoa baldien bada, pinporta horiekin hori platanoa da, eta Ego Ameriketatik etortzen dena hori bitxia da. Ego Ameriketatik ekartzen dituzte bananak, eta hangoak euro eta pikuan daude. Ja, merkuagoa, hemengoa baino merkeagoa, eta gero, Kanaria huertetatik egia da, hor Afrikatik ekartzen dituztela, hor ekartzen dituzte, eta 3 euro bikoitza baino gehiago bali dute. Orduan esatzen duz, hemen zerbait faiatzen du, justo. Baina, bueno. Hori pio bat gauzakin gataz tamalez. Hori, zemat aldi izan dugu, guk hemen jaten ditugun laranjak, udan jaten ditugunak, Ego Afrikatik hartzen dituzte, itxasontzien. Guk ikusi genituenan, kriston, hemen guk kejatu iten gara, hemen pastore elektrikua. Umeekin joten zara eta hartzai elektrikua hor,
kalambrazua ematen duena. Han zeuskaten elefanteentzako. Ostra. Hau, zuek Jurassic World ekusi zu, parka, nolako kabliak, olakoa dauzkate ze, karo. Elefantiei gehien gustatzen zeiona dira laranjak. Eta daude, elefantiak aske, eta laranja ondo, kristone... Laranja gustatzen zaizki. Dauzkate, ezi batzuk, ez da gizen bateko kalambrazu ematen zuen, baina bazpa eskinen ausartuko zen. Ez dut uste gure ondoko baserrikuan, pastore elektrikoa, baina indar geixo daukala nik uste dut. Bai. Así que, ez kejatu, hemen inoiz olako, txek, ekutu eta olako kalambrazo bat ematen baizue. Bida, nila platanoa ja alde batetikan eta bestetikan ja gutxi gora bera inda daude. Vale. Eta hemen ingo detena izango da orduan, plater batia pasako dut hau. Una balio izo? Bai, plater batea pasako dut. Eta gero, hori ogia beste batean jarriko duzu, ja muntatu ingo duzu platera. Hori da, orduan ja, gelditzen zaiguna da bakarrik muntaketa egitea. Vale. Orduan, hau garbitzera pasako dut, menatzean jarriko dut. Eta, bueno, kasu honetan plateraetikan edo platanoa pasadez, hartzaretik ikusi dezuek gurin pixka batekin, karameluarekin, honek egiten duna da, platanoa pixka bat goztogoa izatea, gero azal moduko krosta kuruskari bat ateatzen zaio, nahi asko gustatzen zait, nahi izan ezkeo ere, ez pasa zartaetikan eta holaxe bera balioko luke, ezta? Orduan, hemen egiten dena da, hori hartu, jarriko dizkiot, bengo platano batzuk, hilara bat. Eta hau garrantzitsua da ordena, ezin da izan lehenengo tofe azpian dero hau, ez, nahi eta nahiet. Eta txukuntasuna, ikusten duzu dana. Joe, dena, begietatik ansartzen zaigu, orduan dana, polit gelitu behar du. Bikoteari bihar gozaltzeko jartzen badio. Hombre, beharki gelitzen ja, Ni ja plana bihargo, gozaltzeko eta faltzeko arkume burua. Txaka. Hombre, ezin jo, egingo detena gainetikan bota, beldurri gabe, gure tofia. Ze hona. Bai, beldurri gabe honekin, beldurri gabe. Eta ikusi, holako gauzak ere astelehen gozoetan txorienen sartzen dira, holako gauzak ere inalditu, zau azkenean, bada gozoa. Eta, bueno, hemen esaten zuen behazela, koko pixka bat, kanela ikutua ez, zuk ere erabili duzule, nik ere esan dugu sagarrarekin eherki di joala, haizu, bananarekin ere. Osondo. Eta amaitzeko, urri kutsu pixka bat, fruitu lehor batzuk, eta honekin, gaurko tostada azkarra prestatuta. Nik hau etxean ezin dut, ze bestelak ero eskatu ingo diate hau gehiagotan, eta ezin dut, armintzago ezin dut. Eta goizetan ez gabiltzain beste denborarekin, ez da? Ni izaten dut, goiz jaikitzen ere, bueno, aurkeztu eta daztaten godu. Hau xe izan da gaurko gure tostada berezia, eta orain dastatzera. Erdi eta erdi ingo du. Erdi eta erdia, venga. Erdi eta moztuko, honek emoztuko. Osondo, venga. Beito, truko bat, bi seme alaba euskazuen entzako. Guk, nire anaieketanik, amak palmera bat erosten zigun, eta batek moztu iten zuen, eta besteak aukeratu. Ordan, mozten duenak ezin du aukeratu. Ordan, saiatu behar zara erditik egiten, ze besteak handien hartuko du. Gertuna daulako. Honek asko ikasi da. A ver. Eze hona. Brutal, almentz. Gozoa. Oso hona. Beste goxari bat prestatzeko era bat, eta zuei denai, mila esker, horre oteagatikan, urrengo egunean asteartia ez da? Bai, hola jarretzen du, beste bihar eta zuekor, dago hemen, eta gora San Fermin. Haupa. Agur.